Gipuzkoa Zero Zabor mugimenduak gogor salatu ditu atezateko bilketa sistema baztertu duten herrietako ordezkariak eta era berean zoriondu egin ditu horren alde lan egin dutenak. Elkartak adierazi duenez, kezkagarria da zenbait herrietako politikariek irtenbideari bizkar nola ematen dioten ikustea eta datu ugari jarri ditu mahai gainean adibide gisa. Adierazi dutenez, edukiotzien sistemak kasu guztietan izan du porrota eta 5 urtean ez du inoiz 140ko gaikako bilketa gainditu. Atezateko bilketa sistemak erabateko arrakasta izan du Gipuzkoa Zero Zabor elkartearen datuen arabera, kasu guztietan 170tik gora gaika biltza lortu delarik, sistema martxan jarri eta hilabete bakarrera. Kritika hauekin batera, atezateko bilketaren defentsa egin du mugimenduak. Diotenez, sistema hauek eraginkorrak, erosoak, garbiak eta merkeenak dira, eta horren aurka egiten dutenek bestelako interesak bultzatuta egiten dutela salatu dute. Atezateko bilketaren emaitza honak frogatuta omen baitaude. Gipuzkoak premiazko irtenbide bat behar duela gaineratu du Zero Zabor mugimenduak, eta baztertu egin ditu zabortegi eta arraustegiak kutsagarriak eta toxikoak izateaz gain, soluzio garestiak direlako. Bestalde, Gipuzkoako hondakinen kudeaketak Banestoren, Keixaren eta Pricewaterhousen kontra jarritako salaketa tramiterako onartu du Donostiako epaitegiak. Ebazpenaren arabera, salaketa arrazoitua dago eta orain salatuek 20 eguneko epea dute euren iritzia eman dezaten. Zentzu horretan, Ainhoa Itxaurrandieta GHKko lehendakariordeak adierazi du argudio asko dagoela epaileak GHKren interesen alde jotzeko.